Kaixo, zuengana jotzen dugu oraingoan negoziaketa kolektiboaren berri emateko, batetik eta bestetik zuen iritzia eskatzeko beti egin ohi dugun bezala. Erabaki potolo baten aurrean egonik, zuen iritzia inoiz baino garrantzitsua bai da. Ikasturtea amaitzear dagoen honetan, hezkuntza sailak akordio bat jarri du mahai gainean eta oso denbora epe laburrean akordioarekin bat egitea edo ez eskatzen digu. Akordio horren bitartez, langileen hornikuntzan, hau da baliabideak esleitzeko irizpideen inguruko berrantolaketa bat ematen da. Horren bitartez, lortuko dena da egun funtzionamenduzkoak diran lanpostu asko estrukturalizatzea. Hau da, plantillaren zati handi bat egonkortzea. Eta horren ondorioz, lanpostu asko oposaketetara ere atera ahalko dira. Guretzat, egun dugun egoerari begiratuta, plantillak bermatzea ezinbestekoa da. Denek dakigun bezala, hezkuntza saila garatzen ari den hezkuntza legearen ondorio ikastetxe publiko asko itxiko dira eta, hau da, privatizazioak lanpostu publikoen galera handia suposatuko du. Horregatik, lanpostuak bermatzea ezinbestekoa deritzugun momentu honetan. Honekin batera jasoko dituzue irizpide horien azalpen gehiago, baina benetan eskartuko genizueke, ataka larrian gauden momentu honetan zuen iritzia jasotzea. Hornikuntzarako proposamen honetan, hainbat onura topatu aldugu. Adibidez, ratioen kontua. Ratio berrien arabera, haurreskuntzako 3, 4 eta 5 urteko geletan 20 ikaslekoa izango da. ICE ikastetxetan hain zuzen ere 18koa izango litzateke. Lehen hezkuntzako etapa osoan, geletan 25 ikasle izatetik 23 izatera pasatuko da. Eta ICE eskoletan, kasu horretan 20ko ratioa izango litzateke. DBH-en ratioa berdin mantentzen da eta batxilergoan 27ra jaitsiko da. Kontuan hartuta, 20 ikasle baldin badaude geletan, tutoretza bikoitza ezarriko dutela. Zuzendaritzaren orduak igoko egingo dira kredituen bidez eta eskoletan aholkularien orduak ere gora joango dira. PT plazak egonkortuak izango dira, eta adibidez, lanbide heziketako oinarrizko mailetan orientatzailek ere hasiko dira lanean ikastetxeetan.